Espainiako edo zerak nazionalistak ulertzen ez dutena da. Alegia, Suspiros de España kantatzen bari badu, edo Granada. Zu Granada, ez bestia zautzen alduzu, esaten dago, eta behar bat, baitatu ere, eta kantatzen alduzu. Horrek ez zaitu bihurtzen, bat obete gobi, Espainiako edo Espainia zale batean. Ez du. Baina, zer gertatzen da? Ez dian gure egin bakarri, zer pentsa dazu, jak berak zer esaten duen. Jak, Luis Jakek ez zuen bere burua independentistatzat jotzen. Nik entzun nuen noen dela 6-7 hilabete, emengo zera, gainera, agerraldi publikoan berak esaten zuen. Transizio garaian, pentsatu nuen, bueno, konstituzio bat egin behar zela, bueno, horren aldea esan duen ginela, eta pentsatu nuen, hai, gisa joa. Sozialistak etorriko ziranean, gauzak erabat aldatuko zirela, eta onartuko zirela Espainia estatuaren barruko nazionalidad, nazioneak, eta bar. Eta ikusi zuenean, ez zela horri gertatu, orduan hasi zen ja beste erabatera pentsatzen. Eta gaur egun, independentista peto-petoa da. Nahi da bilakaera bat. Eta bilakaera bat egertatu behin bada, juiziak egin, importantea izan dara, pentsatzu, beste zenbaitetan hori, prozesu hori bera, gertatu da, diango batean, zan dara.